eskertu nahi diogu Berrezarko jende guztiari eta kolektibo guztiei parte hartu dutenei eta laguntzan parte hartu dutenei. Oso ongi atera delako, jende asko parte hartu duelako. Antolatu ginuela eskoletan casting bat izan zelako eta arrakaska handia izan zuelako, eta ikusirik hau frango apuntatu zirela, otu zitzaigun korrikako kanpainan zerbait egitea aurrentzat, eta nola ez, Miluze arrakaska duelako aurren artean. Miluzen hemen eginen ditugu lehiaketa hauek. Lehenengoa erantzuna eman da, esan baita 6 hitz agertuko dira pantailan, eta Itsasok 5 definizio emango ditu. Zer jarri zuen Guillermo Otxelek bere semearen buruaren gainean? Bai, batatari lurreko esaten diote, baina lurreko zer? Bai, Kanarietakoak dira, eta beren beltzugunegatik ezagunak zer? Bai, komukietan zeren azalak eragiten ditu girritxuari? Bai. Pileta. Ez tristetu? Kopeta lainotu. Bai, txorimaloa, mailabian? Ez tristetu? Kopeta lainotu. Txorimaloa, mailabian? Artakusoa. Bai, gogaikarria, kakatxua? Bandira. Ez tristetu? Kopeta lainotu. Txorimaloa, mailabian? Artakusoa. Gogaikarria, kakatxua? Zaflatu. Ez tristetu? Kopeta lainotu. Txorimaloa, mailabian? Artakusoa. Gogaikarria, kakatxua? Bandira. Ez tristetu? Kopeta lainotu. Bat! Denbora, zanari! Irakurriz bizitzaz gozatu eta ospatzea. Bakarrik gehitu, ezinbestean, guk 11. bat behar dugula. Ez da oso zaila asmatzen. Gure hauan dugun hizkuntza, gure barnean taupadaka dugun bihotz bat. Gure inguruko iluntasunean pizten den handia. Iluntasun eta itzal guztien gainetik beti argituko duen handia. Gure bidean laguntzen gaituena, argi gehiago sortuko duena. Gure bizitza argitzen eta argituko duena. Horixe da euskara, maite dugun eta zaindu behar dugun argia, gure argia. Gaur ere espero dugunez eta eguraldi txarra egon ongi aterako dela dena, eta animatu nahi zaituzte guztiak euskalduna garen hori egunerokotasunean euskara erabiltzera y para los que no saben euskera que vengan al euskaltegi a aprender euskera. Ánimo.
tipitapa. Maialen berriz ohitan, Ebaristo Amerikan, Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan. Herria zarrere, Euskararen alde, hemen gaude, Euskararen alde. Konpaktzako jentea dagota, haupa konpaktzako jente hau. Biderker, biderker. Gora, gora zue, venga, tipitapa, tipitapa. Euskal Herrian doa, mundu bat Euskal Herritan. Mikel Oinez gehienetan, Pepe eta Elbidatoretan, Mohamed lanetik hueltan, Tanekaren bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, Euskararen herrietan. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, oh. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua, oh. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, oh. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua. Ongi etorri aitor, galdu zuen tapila dator. Ongi etorri sarai, helduarren korrikatarra. Kantatu dezagon, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Kantatu dezagon, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Venga la alabanza, venga la alabanza. Ongi etorri aitor, galdu zuen tapila dator. Ongi etorri sarai, helduarren korrikatarra. Kantatu dezagon, ongi etorri lagun. Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Zerua lurra auzoa, Euskara herrian dago, Euskara mundu osoa. Euskara herrian dago, Euskara mundu osoa. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa Euskara, oh. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua, oh. Korrika, korrika, kariketan doa Euskara, oh. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua. Zatoz mundu bat korrikara. Kantatu dezagon, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Kantatu dezagon, ongi etorri lakon. Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Guztion artean, Euskararen kuntza sortzeko bideari hasiera eman diogulako. Bene benetan, mila esker guztioi.